Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren lehenengo genetik. Zenide maitea, Jesus, Mesias dela sinisten denero jainkoa gandik maitera, eta bizia ematen dio jainkoa maite duenak haringandik jainkoa ere maite du. Beraz, jainkoa maite bat du, eta haren aginduak betetzen baditugu, badakigu jainkoaren seinalanak maite ditugula. Izan ere, jainkoa maitatzea haren aginduak betetzea da. Eta haren aginduak ez dira astunak. Jainkoa gandik jaio den orotareko egiten baitu mundua. Eta hau, danen garen bai, garaipena ematen duguna. Gure sinismena. Zein da mundua garaitzen dena? Jesus jainkoaren zenarela sinisten dena baizik. Jaunak esan da. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen apostoluei, ez izan beldurrik, gorputza hil bai, baina bizia kendu ezin dutenei. Izan beldur, gorputza ez ezik, pertsona osoa ere infernuan galdezakeenari. Ez aldira bitxorik txampon batean saltzen, hala ere, ez da bat bakarra ere lurrera erortzen zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hileak ere zenbatuak ditu jangoikoak. Ez bada bildurrik izan, txori guztiek baino gehiago balio ez zuek. Jendearen aurrean aitortzen nauena, aitortuko dut nik ere zeruko nire aitaren aurrean. Baina jendearen aurrean ukatzen nauena, ukatu egingo dut nik ere zeruko nire aitaren aurrean. Jaunak esanak. Poz handiz aurtengoan, garriz ere esan genezakeen, halako festa giro normalean, bi urtez, pandemian murgilduta egon ondoren, aurtengoan garriz ere halako itxaropena, halako poza, halako festak ekartzen diguten optimismo hori sentitzeko aukera daukagu. Eta hori gauza eragara. Eta gu kristauok hementxe elkartu dira Sante Lutzio gure herriko zaindaria hondratzeko, hari laguntza eskatzeko, edo hobeki esan da, haren bitartez jangoikoari gure herriaren alde erregutuz, eskatuz, nolabait ere halako giro ona eduki dezagun gure herrian, elkartasuna, bakea, maitasuna, oia Jesusek erakutsi nahi izan diguna, halako gizartea nahi du Jesusek, gizarte justoa, elkar maite duguna, nolabait ere batzuk beste beti laguntzeko prest gaudena,
eta giro polita sortzen saiatzen gerana. Hoxe, erakutsi ziren Jesusek apostoluei, hoxe saiatu ziren apostoluei, beren ondorengoei erakusten, eta guk jaso dugu testigu hori 2000 urteren kabuan, eta jarrikoari eskatu behar diegu, bere grazia, bere argia, modu hortan bizitzen, jokatzen, ikas dezagun. Eta gaurkoan oso bereziki eskatzen diegu Tiburtzio gure herriko zaindariari. Santiburtzio gogoan hartzen dugularik, beti kontutan edukitzen dugu martiria izan duzela. Hementxe daukagun irudien agertzen zaigu palma adarra eskutan duela martiritzaren seinalezak. Eta martiriek alde batetik gogorazten digute kristau guztiei zeien importantea den fedea, ze altxor handia den Jesu Kristoren fedea. Haiek nahiago izan zuten bere bizia ematea fedea bukatzea baino lehenago. Eta hori gogorazten digu, errealitatea hori gogorazten zaigu, edozein martiri ospatzen dugularik. Fedea altxor handi bat bezala estimatzea. Eta guk eskatzen dugu, Santiburtziori gure fedearen alde mantendu baitzala, Jesu Kristoren fedean, berak erakutsi digun evangelioan. Bestaldetik, martiriek ere gogorazten digute jangoikoaren indarra. Entzun dugu baita ere evangelioetan eta evangelio askotan agertzen zaigu, Jesusek nola konfiantza transmititu nahi dugu. Ez dugu dena gure esku egongo balitz bezala pentsatu behar, edo gure indarren menpe egongo balitz bezala. Baizik eta kristago kultura dugu halako bake sako bat. Jakinik, naiz eta gu ahulak izan, naiz eta gu mugatuak izan, naiz eta gu pekatariak izan, jangoikoaren eskuetan gaudela. Eta berak eramaten duela aurrera, bai eliza, bai mundua ere, dena jangoikoaren eskuetan dago. Eta martiriek errealitate hori erakusten digute. Haiek gu bezalako pertsonak izan duziran, beren iturrak, beren mugak sentitzen zituztenak, beren akatsak ere izan zituztenak, baina beren martiritzak jangoikoaren grazia, jangoikoaren indarra adierazi izan duzen halako pertsona ahulenak. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, martiriek batez ere maitasuna erakusten dute. Jesusek behin eta berriz errepikatu izan zigun kristautasunean gauzarik printzipalena hoxe dugula. Elkar maite dezagula, berak maite izan dituak bezala. Hori da guk Jesusen handik ikasi behar dugun gauzarik nagusiena, gauzarik printzipalena. Eta martirietan hoxe hartu dezakegu. Jesusen gurutzean bere bizia eman zuen, bera torturatu eta hil zutenei barkazioa eskeniz. Aitari eskatuz, ez edukitzeko kontutan ura. Hau da, maitasunaren bidez gorrotoak garaituz. Hoxe da, Jesusek erakutsitako bidea. Maitasuna dela indartsuena, importanteena, beharrezkoena. Eta denengo martiriak gauza bera egin zuen, San Estebanek. Harrika hiltzen ari zirelarik gauza bera egin zuen Jesus imitatuz. Historian zehar egotu dira martiriek ere hoxe erakusten diguten. Ez mendeku gozea, ez errebantxarako gogoa, ez besteekin modu txarrean hiliz bezala. Baizik eta maitasunez, barkazioz, Jesu Kristok erakutsi izan zigun bezala. Eta martirien bizitzak eta martirien heriotzak nola baitere ikusten ditugunean hoxe ulertzen dugu. Martiritzak barkazioa, maitasuna dakarkigu gogora. Eskatzen diogu bada gaurko egun haundi honetan, deitzarrentzako hain importantea den egun honetan, Santiburtziori bere herri honen alde egin dezala.
zaindu gaitzala maitasunean, elkartasunean, gorde dezagula Jesu Kristoren fedea, gure herriko giroa, beti ona, beti alaia, beti lasaia izan dadila. Sinisten dut jainkoiko eta guztiok zeru lurren eginean. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean entzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta inguamen egunean, hilen atletik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aita guztiunaren eskuinaldean, jarririk dagoenan, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santo Elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren ezkuera eta betiko bizia. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaur egun honetan, gure herriko festetan, alaitasuna, giro ona, bakea, beti nagusi izan dadin egun guzti hauetan. Eska dezagun jaunari, gure irako ere eskatuko dugu, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Luis Erriti, Miguel Zabaleta, Pakita eta Jose Miguel, Maritxu eta Patxiku, Enrique Pilarraz, Rosa Carrera, Casa Lazaroko difuntuak, Zestau Zuritu familiko difuntuak eta Juan Jose jaunak ere baitan hartu eta handik gure atekin izaten. Eska dezagun jaunari, entzun nahi da honak bihurtzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Afalduan berdin kanizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta eran guztio kontatik, hau ere ogoraren kanizan itun berri eta betikoaren horra, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakartzeko isuriko dena, egizkile hau nire egari. Horregatik gaurra, zure semeen egiotza eta pizkurera gogoratu, biziaren ogia eta salamenaren kalizta eskaintzen bizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu behituzulako. Eta amari eskatzen dizugu Kristoren gorputzo bakartzak ditugu Espiritu Santua bat egiten zara. Gogoan izan jauna, mundu guztiak salmadurik dauen zura eliza. Eramazun maitasun osora, Francisco gure aita espirituarekin, Francisco gure hartzailerekin, eta lizizu guztiek batean. Gogoan izan jauna, mundu guztiak begenera emantzen ditu, Luis Enrique, Miguel Zabaleta, Paquita eta José Miguel, Maritxu eta Bertziku, Enrique Villarraz, Rosa Carrera, Casa Lazaroko Bizuntuai, Estados Unidos familiar eta Juan José. Mundu honetan bat egin bizi izan zirenak, biztuen Andresekin bat egin izan dituzela. Gogoan izan baita ere, bizteko itxeropenean diren eskendeak eta lindako mundiak. Argitzatu zeure aurregiaren argizan. Erroketak testigua den guk guztio, betiko bizitza ikistezagun, argoikoaren alabariak ebatzuarekin, apostolo santuekin, eta gizaldi guztietan erazizkide izan diren santuekin. Haieke batean hori zaitzagun, Jesucristo zuden semearen bitartez. Honekin artez, honekin amean, zuria Espiritu Santuaren bibatean, ospeta itza guztian, izaten ari zaldin guztietan.
Atera gaitzazko jauna, gaiz guztietatik emaiguzu bakera gure egunotan. Zure erruntik hori eskerrekatu garri zileitezak eta estualdietan sendo. Beteko zurionaren itxarepenean eskurrizko gure salbatzailea, noiz etorriko den zaila dela. Jesucristo gure jauna zereskala apostol duen bakera guztien dizuet bere bakera ematen. Begira zure elizaren sinitxinari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa entezela, emaiozu elizaren bakera, eman batasuna, errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakera egin zuekin. Eta zure espiritualekin. Emaiozue bakera. Hangoikoaren ditotxoa, Zuen preso pekatua eduki jauzitzu. Hangoikoaren ditotza, eduki jauna. Hangoikoaren ditotza, emaizu bakera. ona hemen hangoikoaren ditotxoa munduko pekatua kentzen duena zoriotsua, jaunaren maitanikoak.
egin dezagun otoioz. Zerutan otordua ostaturik, arren eskatzen dizugu jauna, digurtzio materi santuaren eroipenak eragin diezagula, eta haren etoitzu sutsuak eraman diezala, hain fede aukiaren egituari jarraitzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. danak festa onak pasatzen zuela, eskerrik asko, etorri zeraten guztioi, parte hartu duzuen guztioi, bereziki Keiki abeslatzari, txistulariei, ordezkariei, apezei ere bai, Iru Parroko eta Zaparte, Martin Amigo Semea, eta baita ere Pedro Luis, hemen dugu gurekin, apezti berria, oan agudoia, xamaren, eta faiara bihartzen duen, ere aurreko destinoa, eta gurekin parte hartu nahi izan dugu, esatu ditzu festetan, bihurte mantzitio gurekin, eta gauzitzeari onenak opa dizkiogu ere destino garrian. Jauna zuekin, ere ikazta itzatera jaineko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, eta orain erligia beneratzea emango dugu, baina oain dikatzu zurik emango dugu. Pandemia egidoan asko zobetik, baina oain dik buru kirola, bizkar